Sí. Eso basta. Kaixo lagunok, gaur, atailu gaude, berriz araitu baiara, eta atailu eutama bost izan ditu gutxo gora dela. Eta, San Juan Bautistaren elizaren aurrean gaude. Historia esaten dute, 1500 iaia 1600 urtean, dara zaharkiko egon behar zen, ikulua ematen zula. Eta horregatik, gaztik somozatzen da, berrikuntza ondia izan dut. Eta hori, bai, atrioak berrikua, hori berria. Teiatua 2015ean inginun. Altabozak enara baten kabia duke. Erretabloa 18. mendekoa da. Barroko garbi-garbia. Eta goiko Santo Kristoa 16. mendekoa. Gero zaila batzuk erdi San Juan bataiatzailea dago. Gero dago Santa Ana, gure ikuspegitik ezkerreta, eta Ama Birjina Jesus gurutzetik jetxiarekin beste aldean. Eta gero, badegu baita ere, Ama Birjin bat, oso ona, gotikoa, hoixe, hemen parrokin, eta hause izango litzateke gertutik erretabloa. Oso erretablo polita eta oso ongi gainea kasuin da. Eskubitara, Jesusen bihotza eta San Jose, ezkerretara Ama Birjina sortzez garbia, eta ez da Rosarioko ama, olakon bat. Paitan Paduako San Antonio badegu, eta Bataio Pontea, hau berreskuratu inun, azpiko harria berria da, baino berez Pontea aspaldikoa. Hemendik, Don Emilianoren sermobe ederrak, hemintxe, pulpitoa, ederki mantentzen da, baju samarra. Bestela, eliza osongi dago, eta hoixe, bai, guardasol berogailuak, edo txampinoiak, dorrera iotzen saiatuko gea. vale. Hemen txe, ora pro nobis. Oye, está un poco macho. Eta kanpandorretik ederki ikusten da. Herriko plaza. Herriko plaza eta atzean Arribe. Hemen erleju zarra. Eta ezkil dotoreak. Zapena. Apezetxean ikuspegi ederrare bai eta anatzen dauden etxe gehienak ikusten dira. Goian ere, Zatonea, eta ikusten dira hemen. Atailuko etxe gehienak hemendik. Eta Arribe eta Ataion arteko mugan pelota lekua, frontoia dugu. Hain zuzen ere, bi kontzeju elkartuk direnez, bitako balio du. Atailurako eta Arriberako. Etxe bikainak, Ataion. Hemen, garai baten gazterutxo bat egon duzen. Kokodriloak hor. Hor egoten ziren, hor krokodiloak ateratzen ziren zuloitatik. Eta abentura pixkat egin behar dugu. Ea Zatanea aiatzea lortzen dugun.
malda izugarriak hiloko ditugu. A ver, lortzen duen zataina aiatzea. No, aguas va por otro lado, ¿eh? Eta gure zonaldeko maldarik bortitzena eta aldapatxuena ikaragarria da. Ia vertikala. Eta Begira. gero eta malda gogorragoak. Yuppie! Hori da. Xe polita. Dugu. Eta lortu dugu zataina aiatzea. Gure baiego etxerik altuna seguru asko. Bueno, altuna ez, porque azkateko galtuko die, eta hola baino, ataiokoa bai behintzat. Churra. Eta onatx atailuko kanpo santua. Dena nitxoak eta jarrita daude. Eta bertan kantatuko diegu gure hemengo hildakoai. Elizea geri da. Beti betiko zoriona gure igei eman jauna betiko argi zabalean zure ariak Agur, beste herrialde. Aio. Besterik gabe bagoaz ataiotik.